Eta hasiko geha hasieratik adibidez, lehendabiziko diska. Atera zen duen, 1989an. 89an, hori da. Bai, oain dela 25 urte. 25 urte. Gezurra baridore, bai. Txila, amar, ni horri biliko nintzen, zera, pardelakin igual, ja ez. Ba, gutxillo, bai. Pizka gehiago, ja igual playero jolazten da dena. Kusi atargazkiren bat, bai. Bai. Kamiseta bera, eramatetuken gaina. Bai. Iguala, ez bera. Antzeikua. Dena botako ziat? Bai, pixatuta dago eta bota dena, bai. Bueno, kontatu, nola izan zen, zein izan zen lehendabiziko diska? Lehendabiziko diska, Amets bat izena zuen. Amets bat. Bai, eta, bueno, ni bilintzen berako beste bitaldekin, lehenengo taldea, lehen aipatu bezala punk rock talde batean ibiltzen ginen, baina, bueno, urazen pixkat parrandaiteko aitzakia izateko. Eta, bai, iderrian ere, behin bainoetan jo diegoan, nola zen antro ura txanela do zarautzeko. Txanela, antro, ondo, esan dek, azkar ulertu jat. Amtzuluan gotako aiz, Holako lekutan jotzen genien, eta, bueno, eta azkenin horrekin hasi gintuan, eta gero bertze Joseba Irazokik nerekin gitarra jotzen duena, berak egintzean bertze talde, bueno, ni sartu nintzen taldea sortu baino gerosio, 2 urte gerosio dola, baina hasi ginen ja pixka musika experimentala eta bertze, ohiko musikatzen kontu batekin. Eta ja, han sartuta, experimentatzen, hasi nintzen nire kantu batzuk idazten, bueno, hasi nintzen idazten, eta gero kantuak egiten idatzitan eukan horrekin. Eta hortik sortu zen Amets bat diskoa, bai. Orduan Amets bateko diskoko kantuak ere bai, bakarrikan ez zinen arren, zuk idatzitakoa dira eta zuk sortutakoak. Gehienak bai. Oantxe bertan ez nahi zorritzen ze, 25 urte ondoren, ja, nahiko lan. Goatu zea bentsat dizkan izena eginda, Hori errexea du, benetan Amets bat zen disko bat grabatzea gara jaietan eta horregatik. Baina orduan kantu guztien eriazien. Eta gero ja, bueno, urrengo diskoekin jasi nintzen bertze idazle batzukin lan egiten eta pixkat ja konturatu nintzen ze gaizki idazten nuen ni eta nahiago nuen beste ongi zekiten hoiekin idazten edo kantuak egiten, bai. Eta zenbat diska dazkazu plazaratuta? Taldekin, bakarka, bestekin, azkenian? 13 ustez dira. 13, bai? Jope. Eta kutxunena, baldau baten bat kutxunena, aurrenengoa beti izatekola espeziala, baina ez dakit, egongoa baten bat esatzen jode, badizka hau izan zen, Bai, kutxuna igual bai, egoeranen aldetik, baina nire ustez azkenekoa izan da. Bai, Azkenekoa, bai, azkenean, urteekin eta ikasten joten zara, eta azkenin gero eta jende musikari hobeagoakin jondetzen zara, eta egia da nik zorta hondian dutela horrekin, ze gaizki dago nik erratea, baina Euskal Herriko talderik hoberena daukat. Ni txarrena naiz talde osoan. Irekin da, ibeaiegin. Bai. Eta hauek, Teioetxea nahiak eta Joseba Irazoki, eta hor, eharki liatzen diagu aukera daukagunean. Zaila dago taldeakin egotzea, baina bai. Eta kutxuna, bigarren disko adibidez arrazoiak, egin nuenean, 2000 urtean, 2001, ja naiz goratzen. Hori nuen pixkat berezia zen, nahiko disko folklorikoa ordura arte, ni bluseroa guan nintzen, eta disko folk bat nuen, gitarrakin ere haunitz aldatu nuen, afinazioak, alternatibak, ez nuen gitarraren afinazio normal erabiltzen, baizik eta pixkat aldatuta, eta hori disko polita dirutzen zait, baino gaizki ejekutatuta dagoela, eta nahiko bakarrik 3 egunetan egin nuen, eta ez dakit, enintzen bate guztua alditu nola kantatua dagoen, eta ordan noiz bait pentsatuta daukat diskori berriz grabatzea, bai. Bai, Bai, ze behintzat gustora balitzen horrekin. Oso ondo, behitu, honekin harrapatuko